Egun ondizuela pilotazaleok, Iruñeko Labritz pilotalegutik gaur 8 ere hemen izan ginen, San Ferminetatik kanpo, baina San Fermin torneoaren jaialdi batekin, eta gaur beste batekin ere hemen gatozkizue Iruñetik, Iruñeko Labritzetik, jaialdi eder batekin, lehengo astekoa ligaskari zegokiona izan zen, eta gaur final biak hartuko dituena ikusteko abagunea izango dugu Ados Pilotaren YouTubeko kanalaren bidartez zuzenean eta baita Amaika telebistaren bidez ere. Lehendabizi, Lauterdiko torneoaren finala izango dugu, 22 hoi bezala, eta bertan gaur 8 lehen finalerdian irabazi zuen Magi Barrokal, Goiuri Zabaleta eta bestetik Lesakan irabazi zuen Magi Barrokal izango ditugu elkarren aurka, tanteoaren arabera tanto kopuru txikiagoan aurkaria lagazuenez Magik jokatuko du Gorriz eta Goiurik egingo dio aurre elastiko urdina soinean duela. Eta ondoren, binakako torneo luzeagoaren finala ikusteko aukera izango dugu eta bertan Gorriz arrazoi bera dela medio, tanto kopuru hobea dutelako alegia Iturriaga eta Zabala izango ditugu eta urdinez aurkari bi gazte, Leire Oskoz eta Leire Galeano, bata Nafarra eta bestea Gipuzkoarra. Hautxe beraz gaurko eskaintza, lehendabiziko partidako bi pilotariak, bi finalistak azkenengo beroketariketak egiten ari dira eta berehala izango da partida martxan epailearen aldamenean jende aurreko aurkezpena egiten duten momentutik aurrera xeago. Gaurkoan irizi emaile Naroa Agirre izango dugu. Naroa, egunon, San Ferminetan egotea beti da berezia, lehendabiziko aldia da osentzat San Ferminen barruan jaialdi bat antolatuko duena, bi final eder, eta ea bada pilotariek orain maila ematen duten kantxan. Hala espero dugu eta ea goiz eguerdi parte gozagarri batez gozatzeko aukera izaten dugu, Naroa. Egunon, bai, izan dezu bezala, Labriteko frontoia beti da eharra jokatzeko, oin ikuste goendik jendia sartzen edala, eta bueno, ambientia gola pentsatzet, eta bueno, izan dezu bezala bi finala hondi, lehenengo final hontan, Lauterdikoan Magi Barrokal, Gorriz eta Goiuri Zabal eta Urdinez, aurreko hastian ikusi genuen hementxe bertan Goiuri, eta bueno, oso joku maila honian daola esan genezake, eta bueno, Magire aurreko txapelketa bekin bata jokatu nun, eta bakigu Magik nola jokatzen, hasike partida erra izangoa. Ez da ohikoa behar bada udan buruzburu eta Lauterdian aritzea, udaberri torneotik dator Magi, eta beraz alde horretatik errodaje handiagoa badu, Goiuriren aldean, baina lehengo astean Goiurik irabazi bat zuen ere, maila ona ematen ari delako, izango zen noski, eta gaur horretarako, etorri da, ona, maila ona ematera, eta ahal baldin bada, 22 egin eta txapela etxeraino eramatera. Bai, Goiurik oin arte baita ere txapelketa jokatzen egon da, beraz nik uste partidako ritmuan da, bueno, ritmu hortan badaola, eta esan dezuna aurreko hastian ikusi genuen, da Goiuri pelota ja, ezker eskubi oso ondoko menperatzeu, eta bueno, bi jadia oso bisiak, aurreko jokuan asko dejadak eta iteituztenak, eta bueno, ikusiko dugu nik uste lurrian bueltaka ibiliko jala baita ere. Bai, hori ere izan lideke, Zilipurdika pilotak altxatzera joatea, ez bait harritzekoa bi pilotari. Sakea ere arma baliagarria da bientzat, eta nik uste saketik baldin badute behintzat, aurkariari min egiten ala eginduko direla, nola Magi, hala Goiuri. Badoaz, bi pilotariak epailearen aldamenean, jendearen aurreko aurkezpena egitera. Txapa jaurti du Nafarroako Pilota Federazioko Carlos Etxarte epaileak eta Leon Castilloak kolore gorria agertu duenez, Magi Barrokal izango da partidari hasiera emateko ardura izango duena, eta botilleroak ere badoaz aulkira, Goiuriren aita izango da alabarekin botillero, eta okerrezpan naiz, Andrea Aldaregia. Bestea Magi Barrokalekin, hori da, Andrea Aldaregia dago aulkian jasarrita. Hori da. Magi Barrokalen botillero lanak egitera, eta beraz, bi botilleroak, pilotariak ezin hobeto zautzen dituztenak. Hori da, esan dezuna, sakia arma oso baligarria izatea Lauterdian, gaina biak aurrelaiak izan da, oindik eta gehiago. Eta bueno, nik uste Magik agian
pelota bizia aukerako zula bere jokurako nik uste egokiagoa dela saketan eta mina egiteko, baina ber ikusiko dugu. Hasi da finala Magi Barrokalen sakearekin, erantzun ona eman dio sakeari Goiurik eta gero Magik luze lauterdiaren barruan erranditu beharra dago jakingo duzuen moduan, baina orain arte elkarri tamaina hartzeko luzeari dira jokatzen bi pilotariak. Goiurik ongi astindu du pilota, 5-4 denetik berriz ere besoa luze zuela pilota atzeratu Magik, oraingoan txokoan barrena luze xamar, kantxaren erdira Goiurik, Magik jaitsi eta Ormabikoa egitera ausartu da Goiuri, baina txapara joan zaio bat eta huts eta elkarri tamaina hartzeko, tanto egokia izan da, biak ala biak pilota luze ibiltzen ikusi ditugu eta. Bai, hor Magik pelota jetxi du eta oso betikan hartu du Goiurik, bipar eta hori azkenian txapara juntzaio. Eta bai hori da, partida hasiera normalian hola tantua luzatzia komeni izatea, atzia partidan ondo sartzeko. Eta baitaren ikuste bi aurrelaiak oso arriskutsua diala aurreko kuadro horietan. Eta hori dela eta aurkaria aurreko kuadro horietan pelota alik eta gutxien moitu ezan saiatuko jala bilake. Eta hemen kantxako ezaugarri ezain beste aldagai bat ere hartu beharra dago kontuan, jaialdi asko hartzen du normalean Sanferminetan labrit pilotalekuak eta aste guztian zehar izandako jaialdien eraginez ezetasun handia dago. Eta beraz horri ere tamaina hartu beharko diote. Goiuri pasada orain dejadaren bidez erasora. Eta txokoan pilota lagata tanto lortu du bana. Hori da hor eskerrak inen du dejada eharra. Magi hor inguruan zan, baina ezin izan du altxatu pelota. Orain Goiuri zazkira junda pelota aldatzea. Beste pelota daukeratu du. Eta ea zer nolako ezaugarriak dituen Goiurik hautatutako pilota honek. Horrentxe pasadio Magiri arkera biliko duen lehendabiziko pilota, lehendabiziko aldiz jo baitu epailearen saskira Goiuri Zabaletak. Bere eskuetan da pilota. Abiatu da lastarkalditxoan, pilotari botea eragin eta atera du sakea. Luze, 6 terditik Magik eraman. Botearen ostan berriz ere Goiurik luze. 4 terditik Magik jaitsi. Ezkerrez Goiurik kantxaren erdira apur bat zabaldu. Barrokalek gero atzera. Ongi bueltatu duela eta guztiz ere. Zabaletak ezkerparetari itxatxita joan zaio Magiri eta honek eskumaz bueltatzerik ez. Bai hor ikusi deu bote arrarua bestela indiola esku jakin presioan, baina gero paretea itxatxi da pelota eta azkenian ezin izan du eraman pelota hori. Bi eta bat beraz, Goiuri Zabaleta aurretik, orain arte tanto guztiak berak egin ditu, bat galdu eta bi egin. Beste 20 egin beharko lituzke txapelerako ordea, sake luzea, 6tik ongi eraman. Magi Barrokalek, baina botea kontrakantxan egin dio. Pilotaka da horri eta azkenerako 3. lortu du Goiurik, oso sake gaiztoa zen. Magik bueltatu du, baina erantzuna kontrakantxan izan da. Hori da, aurreko sakiare holaxe atea du, baina leno eskubilakin sartzeko aukera eman dio eta bueltau du, baina bengo hontan berriz ezkerrakin kanpoa juntzako Magiri. Aipatu dugu, biak alabiak sakatzaile onak direla eta beraz momentuz Goiuri ikusi dugu sakean. Lehendabiziko sake gaizto horrekin eta orain berak ere lehen egin duen antzera jokaldia egin nahi izan du Zabalean. Baina txapazpira joan zaio, 2 eta 3 eta orain Magik etekinik ateratzen ote dion sakeari. Bai, eta baita ere izaleike partida hasiera dalako edo finala dalako edo bilak. Baina Magin bitantuak Goiuririn 2 hutsak izan dira. Normalian Goiurik ez du asko faiatzen. Baina nik uste partidan sartzean asmatuko dituela gehiago. Aurreko astean ere aitortu zidan, urturiz zegoela eta gaur etorri denerako orduan lasait zegoela esan dit, baina noski final bateko tentsioa batzuetan zaila da kudeatzen eta seguruenik jokoan hasi direnerako biei tximeletak dantzan hasiko zitzaizkiela. Sabelean txokoan barrena gaizto jarri du Magik eta tanto lortu du 3. Hori da hor aurreko pelotazo baten eharki atzeatu du, bazterrea bota du pelota eta Goiurik eraman baure ja Magik
erasoko aukera hori izan du, eta bengoan ez du barkatu hor velozidadiakin, azpitikan eta ezkerra bilatuz, 3. tantua lortu du. 3. tantoa, berak egindako lehendabizikoa, arteragoko guztiak Oiuriren akatsak edo egindakoak izan direlako. Eta ea bada, oraingoan zer nolako sakea ateratzen duen. Eragin dio botea pilotari, eta luze jarri du ezkerparetara, Oiurik eraman. Berriz ere aukerako aberarentzat eta atzera. Jotze erabaki du, bostetik Oiurik eraman eta jokaldirako aukera kendu gainera pilota luze jartzeagatik. Alaxe erantzun dio pilotari Magik eta orain biak alabiak joko era berean ari dira. Pilota luze jartzen. Txoste egin dio pilotak Magiri, baina ez du aparteko eragozpenik izan jasotzeko. Lautik atzera. Eta pilota albezain luze erabiltzen. Bi pilotariak orain arte inguru beretik sartu behar du. Oraingoan Magik, bien tartera luze jarri, Oiurik eraman, berriz ere botearen ostean Magik zabalera, barruan da eta kontrakantxatik bildu beharko du. Naiz eta azkenean biltzerik izan ez, 4-3, toki txarrera joan zaio, abiadura ere bazeraman Magiren pilotakadak eta azkenerako ez dio denborarik eman. Bai, oso ondo pilotakada jotzeko. Hori da, oso ondo zabaldutako pelota izan da, gainea nik uste Oiurik ez zula espero, hor bilak atzera eman aizialako. Eta bueno, hor zabala lortu du eta 4-3 Magi Barrokal aurretikan. Lehen da biziko aldiz jarri da, markagailuan, ez bigarren aldiz jarri da, markagailuan aurretik, bat eta hutsekoan aurretik azere izan baita aurretik. Markagailuan Barrokal eta denborari galdu gabe badator beste sake bat egitera hau ere gaizto, 5-4 denetik Oiurik eraman. Txokoan barrena luze. Ongi erantzun dio Oiurik, gorputzera zetorkion pilotaka da horri. Magi bitxoste egin dio pilotak eta azkenean txapaztian geratu da bere erantzuna. Launa. Eta bigarren aldia hoxe pasatzen zaiola, lehen hor bote okerra dio eskubiakin prestauta zeola. Oengoan berriz, bote hortan hor ezkerparetian ikutu edo indio, ez da ondo kolokatu, eta ezin izan du pelota hori eraman. Eta izango du behar bada ezkerparetak gune zoikoren bat, bote arraroagoa egiten duen tokiren bat, eta akaso horren bila joan nahi izango dute pilotari biek aurkariari min egin alizateko, sake gaiztoa Oiurik zuzenean erantzunik gabe geratu dena. Hori da, oso sake gaiztoa izan da, luze eta bastarrea, eta Magik eskua sartu duen arren ezin izan du sake hori eraman. Erriz ere aurretik da, aurrelari leitzar bizia. Biak ere gazteak dira, baina badute eskarmentua pilotan eta maila bikaina ere bai, aur bertan erakusten hasi direnez. Eta beste tanto bat dago jokoan. 5-4 markagailuan Nafarra aurretik, ea zer gertatzen den tantoan. Aira sartu dago Oiuri. Behar bezala pilota esuan sartzerik izan. Herriz ere airez, Magiren zataukera garbia, txokoan dejada ona, eraman makurtuta Oiurik. Zabalera orain, korrika egin araziko dio Oiuriri, gainera ere bazetorkion, baina jaso eta gero goxo txokoan uztea izango zen Magiren intentzioa, baina txapazpira joan zaio, 6-4. Hori da, hor oso ondo izan Oiuri mugitzen, Oiuri alde bat eta korrika inarazten, eta hor bolea berez idea hona zan, baina nik uste pelota oso altura handiakin zetorrela, eta azkenian txapabera juntzaio bolea hori. Hala etorriko zitzaion, baina txapazpian geratu da. Magiren azkenengo kolpaketa hura. 6-4 markagailuan, Oiuri Zabaletaren eskuetan da pilota eta badator. Leitzarra sake ateratzera. Sake keizto hau ere, 5-erditik Magik jo bai, baina ezin eutxi. Beste sake beldurgarri bat. Hori da, sakia oso ona izan da. Altura gutxikin, lehenakoan antzea, luz eta altura gutxikin, ezkerra bilatuaz. Eta
eraman gabe, bueno, ezin izan du eraman Magik. Eta 7 eta 4, tarti handitzen ari da, Goiuri. Eta beste sake bat erdoa. Apurka badoa, markagailuan aurrera. Goiuri, oraingo alderak jaitsi. Zabaletak ezkerrez jadatxokoan, eta Magik iristerik ez du izan, baina hor iristeko aukera ikusi badu ere jokaldia egiteko ere etorri zaiola iritziko zion, eta Bibareta Txapazpira joan zaio. Bai, nik uste hor jokaldia egitea jundala, Bibareta hori ina izan dula, baina bueno, xamarra iritsi da, pelota oso behian zeon, eta azkenian txapa bera juntzaio Bibareta hori. Eta 8. lortu du Goiuri Zabaletak, eta Andre Aldaregiak bere pilotaria Magi Barrokal ekarri du aulkira, gauzak okertzen ari zaizkio, lautanto segitan egin dizkiolako Goiuri Zabaletak, eta tanto boladatxoa etzen asmotan erabaki hona hartu du Andreak, botilleroak. Hori da, bai, nik uste atxeen aldeia eskatzeko une egokia izan dela. 8 eta 4 dijoazte, esan dezun bezala tartia onditzen dijoa. Eta, bueno, eskapa horretikan, nik uste joku mailan bilak antzeko dabiltzala. Beraz, une egokia izan dela deskantzua eskau eta berriz Magik pixo gehiago asmatzen saiatzen. Goiurik izango du, urrengo sake ateratzeko eskubidea. Pilotari punpa eragin. Eta atera du sakea, sake gaiztoa, herriz ere azpitik ateratakoa, eta azkenean Magik eramaterik ez, 9 eta 4. Eta okerrez baliman nago, 3. tantua da sakezita una Goiurik. 4. 4. 9 eta 4, Goiuri Zabaleta aurretik. Saketik min handia egiten ari zaio Magiri, Magik ere alakoxe bat egin dio, aurrez Goiuriri, eta nik uste bakarren bat gehiago ere ikusiko diogula Magiri partidan zehar, baina horretarako tanto egin eta berriz ere sakea berreskuratu beharko luke, hau ere gaizto, 6 erditik makurtuta ezin eraman Magik, 10 eta 4 eta apurka badoakio markagailuan Goiuri Magiri. Hori da, leheno partida hasieran komenta deuna, hori modalidade honetan, lauterdiko honetan bereziki sakiak garrantzia handia du, eta bueno, gaurko bi jokalariak bilake jauna dia, eta ikusten agia, saketikan zenbat mina idian iten bilak. Beste sake gaizto bat Goiurik, jo egin du pilota Magik, baina ezin izan du eraman eta iritsi da lanerdietara. Leizarra. Bai, azkenengo tanto hauek sakez izan dia danak, Magi estan partidatik ateatzen, partidan hortxe jarraitze jon. Hor ikuste du eskua beira. Baina, bueno, nik uste saki arrestau eskeo gero tanteuan, peloteuan ziar aukera asko ditula maiten berriz. Magik sakia berreskurau eta tanto pare bat iteiten. Alako boladetan partidatik irten ere egin daiteke pilotaria, eta bada ezkoa da lehen bailen tanto egin eta berriz ere partidan sartzeko jokoaren ekimena alda dezakeen, oraingoan piloteoan hasi dira eta jokaldirako aukera garbia ikusi duenean, Zabalean dejada arroxamarra egin, baina horrekin lortu du tantoa Zabaletak. Eta honezkero 12. lortu duenez baditu 12 eta gero eta bide laburragoa, 22ko, normala denez. Hori da, oingotan oso ondo zabaldutako pelota izan da, bai justu aldau da eta altxadun arren ez du ondo bildu, eta beraz, kanpoan indu botia. Eta beste sake gaizto bat, ezker paretari itxasita eta oso azpitik zijoana, eta azkenean Magik eramaterik izan ez duena, eta oraingoan berak hartu du, atxedena epaileari alaxe adierazi baitio, 2. dute Aldaregiak eta Barrokalek eskatua, eta une egokian berriz ere partida geratzera joan dira, Bergararra eta Botillero Alatasarra. Bai, leheno komentaduna, ez da, azkenian
zake zola tanto motxak izatean ian horre restuan partidatik atatzia erraza izatea, eta bueno, nik uste moztu berraz zehola, bestela ja 13 tanto egin ditu Goiurik eta badijoa partidan aurrea. Eta saketik 6 lortu ditu, dejadaz beste 3 eta moztutako bat ere badu, horotara egindakoak 10 ditu beraz, Goiuri Zabaletak. Eta apurka badoa 22. Altxa dira, pilotariak epaileari Jaramon eginda. Aulkitik eta badator berriz ere sakera Goiuri. Sake ona izan da, baina oingoan bai, erresta du Manik. Eta betu, berriz ere txapara juntzako Goiuriri pelota. Gauza bera egitera joan da, dejada egitera alegia, baina txapara joan zaionez, orentsi izango du aukera, jokoaren ekimena aldatzen hasteko Manik. Hori da, hor Goiurik oso ondo ikusi du, zulua zeola hor aurre hortan, eta bueno, jokaldia egiten saiatu da eta txapa da juntzako. Beraz, Manik pelota aldatu du eta orain sakiakin tanto batzukin da berriz partidan sartzen. Eta pilota aldatzea ondo etorriko zaio nik uste Mailiri. Goiurik ezagutzen ez duen material batekin aurkaria erasateko. Sake ona, baina Goiurik bikainera mana. Manik luze, lauterditik ezkerrez ongi erantzun dio pilotari eta abiadura eman. Herriz ere luze eta ezkerparetaren ingurura Barrogalek ongi eraman du. Sake hori Goiuri gorraikoan moztu, txokoan dejada oso doia eta benetan polita. Eta horrekin beste tanto bat egin eta berriz ere lehengo materiala ateratzea erabaki du Goiurik berak. Hori da, aiga ikusten Goiurin ezkerrezko dejada hori, min askoa egiten, jada partida honetan 3 baditu tantua lortu dituna ezkerrez dejada inda. Eta bueno, oso komoda ikuste dugu oin Goiuri. Eta Maili berriz ezin ian hor pelota atzeatzen saiatu da Goiuri jokaldia indezan galarazteko. Baina bueno, oingo 14, Goiuri aurretik, sakia ondo erantzun du. Eta berriz ere erasora jo duenean Zabalera dejada egiten saiatu da Maili, baina berriz ere txapara joan zaio eta apurka badoa aurrera Goiuri. 15 eta 5, 10 tantonaldia. Eta bai, esan dezuna hor jokaldia egiten saiatu da eta txapara jutzaio. Eta ez da esan bi pilotariak gaizkiari direnik, baina bereziki jokoaren dinamikan nagusi da Goiuri eta alde horretatik eta sakeak ondo lagunduta ari da markagailuak izan zen eta bide horretatik ari zaio Maili tarte ateratzen, orain ere beste sake gaizto bat egin du eta 16 lortu duela. Hori da, Goiuri bereziki asmatzen ari da, hor sakiakin luze atatzeitu eta ezkerrea altura gutxikin eta bueno, hortikan azkenian 6. kuadrutik gerrilla sartu eta alturez eman ezian, oso zaila da sake horiek prestatzea. Erdirako atera zaio eta ongi bueltatu du sakea Barrokalek eta piloteoan zein nagusitzen den luze ari da. Jokatzen jokaldirako aukera garbirik ez duelako ikusi. Maili Barrokalek dejada urrundik Goiurik eraman eta beste jokaldi bat Mailik, txokoan luze xeago eta azkenean Bergararrak eramaterik zapadazio eta gauzak bikain egiten ari da Goiurik. Bai, hor 4. kuadro ingurutik bota du dejada hori, asko arriskau da, baina bueno, ondo atazaio eta gero ja Mailik bueltadun aurren urrengo pelota zuan ez du barkatu eta ezkerrakin beste tanto atindu Goiurik. Eta bueno, 17 eta 5. Aldia gero eta gero handiagoa da. Eta bueno, a ber, Mailik sakia berreskurau eta tanto batzukiteko aukera dakan. Orain txedorri zaizkio Maite Ruizen Larramendiren aldetik oihu batzuk, animo oihu batzuk, zaizkionak bat ere gaizki etorri izango. Berriz ere partidan sardo adin, luze ipini du dilindan pilota. Eta airez Zabalera zen saiatu da Goiuri, baina eramaterik izan ez duenez.
tantoa lortu du Maiek eta berriz ere aurreko pilota eskatu dio epaileari eta horrekin jarraituko du. Hori da, tantua eta ezakia lortu ditu Maiek. Aprobetxatzen dugun aukera hau eta markagailuko aldia pixka txikitzen. Hamaika tantoren aldea dago bien artean markagailuan, baina ez du etxi hartu behar eta lanean aurrera nola edo ala jarraitu beharra dauka eta sakeak laguntzen dion, sakea luze, baina ongi ateratako eta baita Goiurik ongi bueltatu ere. Berriz ere luze atzera, ezkerrez Goiurik eraman. Barrokalek moztu, eraman Goiurik, dejada ona, txoste egin dio pilota Goiuriri, baina bigarrenean jaso du. Hori da, epaileak adierazi bezala bigarrengo botian ostian jo du Goiurik, oso dejada ona izan da, hor irutikan Maiek bota duna, ez du bate botekin, eta bueno, zazpi beste tantu bat lortu du. Eta zazpietan bezazpi. Eta oso dejada polita izan da, iritsi egin da Goiuri, baina bigarren botea egin ostean sartu du eskua. Eta aurrealdean gu baino erneago eta gu baino askoz kokaleku hobean dagoen ez epailea. Eskua gorantz jaso eta bigarren botean eramana izan dela adierazi du behar bezala. Hau ere gorputzera atera gura izan dio Goiuriri, ongi bueltatu du Nafarrak eta oraingoan berari torriko zaio aukera. Txokoan barrena luze, Maiek eraman. Berriz ere botez jokarazi dio Goiuriri. Jaitsi eta gaizto jarri, ezkerrez eraman Maiek eta berriz ere Goiurik aukerakoa zabalean dejada, eraman eta beste jokaldi bat Maiek eta horrela lortu du tantoa eta benetan ederrak izan dira bi dejadak eta dejada honekin 8garrena lortu du Maiek. Hori da, hor Goiurik engainatu indu pixkat, Zabaleako dejada paregabia bota du eta bueno, Maiek hor lurretikan beak indu jokaldia eta 8garreko tantua lortu du. Ikusi deu, jendia ire asko guztiozakola, txalo zaparrago indu eta bueno, 8-17. Eta pilota zaleak txaloak jotzeko gogoz daudela begien bistakoa da, bi dejadei ere txalo zarta handi eta eder batez erantzun diote eta sake hau ere luze, Maiek Barrokalek, Goiurik eraman bai, baina Zabaleko arrastoaren gainean egin du punpa. Pilotak da horrek eta beraz badoa berriz ere partidara Maiek, 9 baditu eta. Hori da, lau edo bostia zikoan. Lau tanto egin dizkio jarraian eta apurka partidan sartzeko ondo etortzen ari zaizkio. Hori da, eta bain berezea atxeden zetera hurbildu dira bi pilotariak. Eta esan dezuna, lau tanto jarraian inditu, gaina burrukatuak eta jokaldiak inaz. Beraz nik uste berriz partidan sartu dela Maiek. Oain txepizkat disfrutatzen nahi dela. Eta berriz basake horrekin minain. Eta tanto gehiago egiteko aukera dakan. Kasu honetan atxedena Zabal eta aita semek, aitalabek eskatu dute, Goiuriren aita delako atxeden zetean, eta une egokia berarentzat partida geratzeko, apurka bat orkiolako Maiek markagailuan gainera, ez da une kritikoa, baina tanto boladatxo bat egin duenez, behar zuen Goiurik atxeden zetera joan eta partida apur bat etetea. Bai, hori da. Azkenean lau tanto jarraian inditu, indikane aldea hundia daka, baina bueno. Hasierako dinamika hori hartu dezan berriz Goiurik, nik uste horretik eskatu gula deskantxa. Eta pilota zail askoak ari behar izaten ari da jasotzen Maiek eta oraintxe pasada pilota irekita erasora, atzera gero baina barruan lautartitik azkarrez eraman Goiurik eta berriz ere atzera eta luze. Barrokalek, Zabaletak ireki. Berriz ere ezker paredaren inguruna Maiek. Orain ere gauza bera egin du, Goiurik jaso. Eta aukera garbia etorri zaio bipareta. Zabaletik dejada ona, ia boterik azpio egin pilotak Maiekiri. Eta tanto ederra lortu du Goiurik, 18 eta 9. Hori da, oso tantu gogorra izan da hor Goiurik leheno egin dut dejada bat Arroxamarra eta Maiek bertan zeon. Beraz Maiek agintea pasau da eta bueno,
azkenian hor ontxe azken hontan indun bi pareta horietzako nahi bestela atea, erdi xamarrian lagadu pelota, eta bueno, Goiurik aukera aprobetxatuz, 18. tantua lortu du. Bi pareta ez da Mailik nahi beste zabaleratu, eta bi pareta kaskarrago horren ostean etorri zaio dejadarako aukera Goiuriri, aukera garbia ikusi du, eta ez dino beto baliatu. Etorri zaion egokiera. Eta berriz ere sake hartu du Goiurik, eta lehen 7 tanto sakez sartu dizkionez, ernibili beharko zaio sakea zaintzen Barrokal Zabaletari. Zabal aldera luze, gainera ere bazetorkion baina jaso Goiurik, dejada aukera ona zen, baina txapazpira joan zaio. 19 eta 9, eta hemen txaranga bat ere bada, giroa berotzeko ardura duena, eta horixe ari da egiten. Txaranga. Eta ez dut uste hau unerik onena denik, Goiuri Zabaleta berriz ere sakera dator, eta musika festa eten beharko dute, tantoa jokoan da, eta konta dezagun. Goiurik Zabalera dejada ona, Maili iritsi da, txokoan barrena luze, eta gero Mailik eramaterik ez, 20 eta 9. Eta hemen nik uste errespetu pixka bat eskatzeko unea ere badela, pilotariak lanean ari direla elukete musikariek lanik egin behar, 20 eta 9 berriz ere gu partidara etortzen ahaleginduko gara, posiblea dugun neurrian, etenaldia eskatu dute Aldaregiak eta Barrokalek berriz ere, markagailuan badoak iolako eta gauzak oso aurreratuta dauzkalako Goiuri Zabaletak. Bai, hori da hor, azkeneko tanto hontan oso ondo moitu du pelota Goiurik. Hor lehenengo Zabalea dejada horrekin mina askoa da egiten. Eta bueno, gero hor Maili bueltatu duen arren atzea bota du pelota, eta hori ja ezin izan du altxatu. Eta hemen elkarri entzuteko arazoak ari gara izaten, txarangaren musikaren hotxarekin azbaitugu elkarren zuten, eta nik uste esan beharko lieketela burrumba eten, eta berriz ere pilotariak lasai kantxan ibil daitezen. Hemen entzuten den musika bakarra txarangarena baita, beste tanto bat jokoan. Barrokalek atzera, Goiurik zabaldu, jokaldi ona Barrokalek, eta txapara joan zaio agidanez Goiuriri, eta berriz ere tantoa lortu du Mailik, eta tantoarekin batera sake hartzeko aukera izango du, hemendik aurrera. Hori da hor, Mailik atzeatu du, eta Goiuri bueltagun horren entregain dio pelota, hor aukera auki du erasotrako, eta 10. tantua lortu du Maili Barrokalek. Pelota aldatu, eta orain berriz hor doa Maili Barrokal, Gerriko Gorri zantzia sakea egitera. Eta orain pake pixka bat ematen diguten txarangakoek, pilotaren hotxa baita orain entzun gura dugun bakarra. Sake hona atera du Barrokalek, eta Goiurik ezin eraman, gorputzera ere bazetorkion, eta konturatu denako gainean zuen pilota, eta ez erregiterik ez. Hori da hori sake oso ona izan da, botia eta gero sartu dalako paretea, eta bueno, Goiurik ezin izan du eraman, beraz 20 eta 11, Goiuri Zabaleta aurretik, baina sakea Mailik. Lan erdietara ere iritsi da Barrokal, eta berriz ere badator sake ateratzera. Eragin dio puntua pilotari, eta luza jarri du, Goiurik 6 tarditik eraman, oraingoan aukerakoa izan lezake, luze, sokoan barrena, ezkerre zalatxu erantzun dio pilotari, Goiuri berriz ere gauza bera egiten ari dira bi pilotariak. Goiurik Zabal aldera
eraman du jokoa, kantxaren erditik berriz ere ongi moztu du Magik. Dejada ona, baina txapara. 21-11. Bai, hori da, esan desuna, bilak atza eta atzea botatzen ari dira. Bestian ezkerra bilatu eta hor erasorako aukera bat izan dezaten. Baina, bueno, gero hor Magik eskubilakin bota duen dejada hori da. Eta partidaren amaieran berriz ere esango dut hau ez da unerik egokiena. Txaranga berriz ere lanean has dadin. Pilotariei txalo joi diete pilotazalek azkenengo sakea egitera datozenean eta ez dut uste entzungo dugunik. Txarangak segi behar baldin badu. Goiuriren azken sakea izango da. Hori da. Tira, gutxienez txalo ere gogotik jo diete. Pilotazalek pilotariei sakea ona. Magik eraman, Goiurik ireki. Jaso, Barrokalek eta gero dejada eder batekin. Lauterdiko San Fermin torneoaren irabazle bilakatu da. Goiuri Zabaleta, 22-11. Hori da, 22-11 azkeneko tanto aurre harra izan da, ondo mohitutakoa, eta bueno, nik uste orokorrian partidan zehar tanto politia ikusi dola. Hor, hasieratik ja Goiurik hartu du mandua, hor bosgarren tantotik aurrea ja tarte handia ireki du eta oso komoda ibili da, baina bueno, nik uste Magik tanto politiak inditula eta bentsat lan erdita iritsi da. Beraz, lehenengo finala hau, San Ferminetako Lauterdiko finala amaitu da, 22-11 emaitzarekin. Goiuri Zabaletak irabazi du, estatistikak azkar errepasatuko ditugu, 16 bukatu ditu Goiurik, dejadaz eta sakez zazpina eta moztuta beste bi ere bai. Eta Magik denetik gutxiago, egindako 6 orotara, dejadaz eta sakez bina eta moztuta eta pilota zabalduta bana, eta galdutako 3 pilota, Goiurik galdutako 2 izan ditu esan bezala. Eta orain haiengana hurbilduko naiz, eta ea Txarangaren hotxak pilotarien adierazpenak entzuten uzten digun. Lanean segi behar badute, entzuteko arazo ugari izan genezake eta. Ea zer dioten bi finalistek, irabazleak naiz azpitxapeldunak. Hementxe dugu irabazlea Goiuri Zabaleta. Goiuri lehengo astean tentsio handiagoarekin sartu zinen partidan, baina gaur hasieratik ongi hartu diozu tamaina neurketari. Bueno, bai, lehengo astean gorra izan zen. Beti aizanen kontra nik urduri jokatzet, baina bueno, gaur beste mentalidade batekin etorri gara, eta bueno, Magik, pues, suposatzen un atzen kargatuko zila, eta gero bere, pues, bueno, mozketak eta bere joko ingo zila. Nik, ba, bueno, ez naiz guztua ibili, esan. Ez nun gurutzatzen, osongi. Baina, bueno, gero pilota iesten hasi naizenen hor tanto batzuk eta jo, eta sageze bai ongi ibili naiz, eta guztua. Pilota luze ibili duzue biok partida guztian zehar, eta azkenean handik egin diozu min. Handik egin diozu min azkenean Magiri. Pilota luze, handik egin diozu min azkenean Magiri. Pilota luze ibili ostean jokaldirako aukerak etorri zaizkizunean. Hoi da, bueno, ni saiatu naiz pilota luze mozten, eta, bueno, bera lekuz kanpo bateatzen gero nik aurren bukatzeko, eta, bueno, tarte batzutan ongi atea da, eta ongi. Ederki ba, eskerrik asko Goiuri, eta zoriona. Vale. Hau esek, garaiaren hitzak eta ea Magi ona datorrenean, bera entzuterik izaten dugun Txarangaren hotxarekin Goiuri ezin izan baitu entzun. Magi gaur
partidaren hasieratik pilota luze erabiltzen saiatu zarete biak eta azkenean hortik ernegatu zaitu. Goiurik. Bai, bueno, partio saia neukan, egia zan. Saiatu naiz hasieratik, bueno, Goiuri mobitzen eta, baina, bueno, bera ni baino gehiago izan da eta zorionak eman bakarrik ez. Baina tanto politak ere egin dituzu, tanto politak ere bukatu dituzu. Bai, bueno, batzutan, bueno, tanto politak irten zaizkit, baina, bueno, gero be asko arriskau dut eta gehienak bera juzait. Baina, bueno, indako txapelketakin gelditzen naiz, finalea aldu naiz eta horrekin gelditzen naiz. Hala, balorazio positiboa egin behar da txapelketaren inguruan. Bai, balorazio positiboa ematen dut, no, txapelketa honei azkenean, lehenengo aldiz jokatzen dugu San Fermin Lauterrixan. Ez dugu entrenatzeko aukera handik izan, entrena oso gutxi dugu. Baina, bueno, lehenguna semifinalian partio oso txukuna ineban. Gaur intentzo horrekin saiatu nahi, baina, bueno, Goiuri ni baino gehiago izan da eta jazta. Ederki, eskerrik asko, Maili. Bai, zuri unai. Hau esek Mailiren hitzak, beroketarik egiten ari dira. Binakako torneoaren finala jokatuko duten lau pilotariak gorrizariko dira. Jera Iturriaga eta Irati Zabala eta urdinez gazte bi izango dituzte Leire Oskoz eta Leire Galeano. Partida honekin berehala izango gara berriz ere bueltan Iruñeko Labriz pilotalekutik. Oraintxe arte.
lanerako deitu ditu epaileak lau pilotariak eta une batetik bestera egingo dugu jendaurreko aurkezpena. Jaurti du txapagora epaileak eta kolore gorri agertu duenez, badoaz Iturriaga eta Zabala euren gustuko pilotaren bila, hartu du Jerak bere gustuko pilota eta bosgarren kuadroko arrastoa behar bezala itxatxi eta gero zaio hasiera partidari, final orekatua. Bai, egia esan... Paperaren gainean jarrita bintzat, noroa. Hori da, egia esan, bikote urdinetan hor Leire Galeano ezkerra da, betire ezker baten kontra jokatzia desberdina da, azkenian beti geuk, zehatze gehalako pelota atzea eta baztertu, hor zuluainan izateko, baina atzelaia ezkerra dela kontuan hartuta, hor binaitia zaila da. Gaina segurua da Leire. Eta, bestela hori da esaten zuna, partida justua eta gogorra izango dela pentsatik. Bi taldeetan ere partida guztiak irabazi dituzte bikote bi hauek, eta beraz gaur galtzen duenak, lehendabiziko partida galduko du torneo guztian, hori ere aipatu beharrekoa da. Eta ona iritsi baldin badira, sendotasun ikaragarria erakutsi duten seinale izan da. Hasi da binakako finala, Jera sartuko da aurrealdean jokoan, bien tartera txokoan Barrena luze, Leire Galeano eraman, Irati Zabalak atzera eta gero berriz ere ezkerrez sartuko da Leire Galeano. Jerak moztu. Bien tartera luze, txokoan Barrena. Oskozek, Zabalak jaso berriz ere Zabalari kilimak bilatzera, pilota mozten ahal egindu da Oskoz eta gero irekitzen hasi denean ezker zeharra behar baino gehiago ireki du. Kontrakantxara joan zaio eta. Bai, egia esan oso ondo jarri da, hor velozia ondile eman dio eta ondo jetxi du, baino esan duzu bezala Zabaleko arrastua kontrakantxara junta pelota hori, eta bat eta utz, bikote gorria aurretik, pelota berdinarekin jarraituko dute, eta hiera sekera. Eta hemen ere, lehendabiziko partidan esan dugun gauza berbera errepika genezake, bi aurrelariak oso sakatzaile onak dira, eta aukerak baldin badituzte saketik, ondo hasten baldin badira tantoak, sake bueltan akaso jokaldiren bat ikustea ez da harritzeko izango hiengan. Bai, hori da, hor sakian pelota bi kuadro inguruan gehiago ezkeo, hor horrelaiak nik uste ondo aprobetxatuko guela eta tantua bukatzen zaiatuko jala. Atzelariak protagonista tanto honen hasieran bederen, luzte darabilte biek pilota. Lau eta laurdenetik Oskoz sartu da, Galean hori laguntzearren. Iturriak agatzera, ezkerrez luze. Kantxaren erdialdera,
Leire Galeanok eta baita gero Eskumaz Zabalak ere. Ondo baztertutako pelota izan da, hortxe aukerako pelota Oskozentzat, atzera bota du, hain Irati Eskubiz, gainera etorri zaio eta beste aukerako pelota bat. Jerak moztu, ezkerrez. Ez dineraman Leire Galeanok indarra zuen eta gainera etortzen hasia zizaion eta normalean ez du pilota askorik galtzen eta gaur partidaren hasieran galdu du lehendabizikoa Leirek. Bai hori da hor Jerak indarra handia eman dio betikan eta lau ingurutikan ez da izan du altxatu pelota hori. Eta berriz ere Ados pilotaren ordezkariek ohar bat pasa diete, txarangak goi, bueno, dira, isildu dira. Dizketan asterako. Ez da laburragoetan ari dira saiatzen eta eskartzen diegu. Hemen entzun beharko den hots gozo bakarra pilotaren baita, edo pilotaren litzatekelako. Entzun beharko genuken hots ezti bakarra eta ea bada. Hala, egiterik daukagun hemendik aurrera, beste tanto bat jokoan. Zabalean jokoan hasten ahalegindu da Oskoz, oraingoan Galeanok atzera eta ezkerrez bikain atera du Zabalak. Oskozek jaitsi, txokoan dejada ona, Jerak azken unera arte gorde du kolpea eta hori dela eta guztiok engainatu gaitu, baina ederki utzi du txokoan, eroa. Hori da, hor Jerak normalian dejada zimina asko ikeu, gustatzeko jokaldila hor aurreko kuadrotako dejada hori oso gustuko du. Eta hain gontan, esan duzun bezala, eharki diskuta du bukera arte, eta ezkerraki, tanto eharra lortu du. Oraintxe pasa dio pilota Leire Galeanok Jera Iturriagari, eta badator Leitzar veteranoa sake ateratzera. Atera du sakea, eta gaizto jarri alere ezkerrez inolako arazorik ez du izan Leire Galeanok, baztertu egin du gainera, baina Iratik atera egin du. Ezker paretatik oraingoan Jerak aukera, gainera ere bazetorkion eta azkenean atzera jotzea erabaki du. Zabalak luze. Ondo baztertako pelota, hor Leirek arazi gabe eraman duta gainera atzeratu. Jera sartu da laguntzea. Oskozi aukera garbia etorri zaio eta berriz ere atzera. Ezker paretatik ez ineraman. Irati Zabalak oso pilotaka da ona. Leire Oskozek atzean ipini duena. Hori da eta urdina lortu duen lehenengo tantua hauxe izan da. Oskozek hor pelota atzatuta lortu duna. 3-1, esango nuke pelotaik ez duela aldatu. Ez? Pelota berdinain jarraituko dute. Emateunez lau pilotaria komodo dabiltza pelota honekin. Okerrezko naiz pilota berarekin ari dira lanean. Pasadio pilota Irati Zabalak Leire Oskozi eta Lantzko 17 urteko gaztea laster etorriko da sakera, eragin dio punta pilotari eta jarri du beste tanto bat martxan. Zabalak eraman. Gero txokoan barrena luza ipinita aurkariak behartu eta tantoa lortu du Leire Oskozek berak ere. 3-2, hori da. Atera duzakea Leire Oskozek, ezkerrez ongi iraman Zabalak eta gainera Nafarrari sartzeko aukera kendu. Galeanok atzera eta baita Zabalak ere. Galeanok ezkerrez ongi luzatua. Lautik atzera Jera Iturriagak. Ezkerrez eraman Galeanok. Jerak moztu, eraman Oskozek. Herriz ere txokoan barrena jokaldia egin nahi Jerak, baina ernezen Leire Oskoz. Oraingoan berak jaitsi. Jerak eraman, eskuinez txokoan barrena luze. Zabalak eraman.
Oraingoan dejada ona egin du txokoan eta jerak eramaterik ez Iruna. Hori da hor erdiparian zan Leire eta hor oso ondo jetxi du pelota eta hirugarrengo tantua lortu dute bikote urdinak, beraz 3 eta 3 markagailuan. Dejada egindako lehendabiziko tantoa izan da Leire Oskoztentzat. Eta badator berriz ere sake ateratzera. Iratizabalak ari pilota pasa eta gero. Sake hon atera du. Leire Oskozek gaizto doaki ezker paretara itxatxita, baina ongi atera du. Iratik, Galean ogatzera. Luze, oso gaizto jarri dio hau ere, baina eraman. Bere burura lurrera botata, bipareta Leirek, dejada jerak, eraman Leire Oskozek hemen gaur Leire esan da. Ez dut uste bereizteko moduan izango garenik, kokalekuagatik bai, baina hemen Leire baitira biak eta gero Zabalean oso dejada ona jerak eta baita Garrasia ere partidan sartzeko halako jokaldi bat beharrezkoa zuelako jerak. Hori da hor oso jokaldi politia egin du eta bueno, esango nuke 4 pelotaiak hasieratik eharki dabiltzala, 2 atzelaiak sendo atzian eta aurrelaiak jokaldi jakiten eta baliente. Eta bueno, 4 eta 3 partida hasiera eharreik ikusten. Leire Galeanok oraintxe pasadio pilota Jera Iturriagari eta Leitzarra badator sake ateratzera. Sake gaiztoa, arazori gabe eramandu Leire Galeanok aur saketik. Mila idea kaso Oskozengan egon daiteke Galeano ezkerra izan da denak eramaten dituelako. Ba hori aleno esan detena, azkenia ezker baten kontra jokauta hor ezberdina da, jokaldiak eta egiteko modua, eta gaina Leire normalian ez du faiatzen, naiz eta gaur partida hasieran hori esan da segituan ezkerrakin utzi bat induen, baina bueno, oso jokalai sendua da, eta bueno, nik uste esan dezun bezala, Oskozek aurrian bukatu berko latantua. Eta eskuinez ere behin sartu da, eta alde horretatik ere esan behar dugu, Binekako txapelketan zehar eskuin eskuan konfiantza handi hartu duela Leirek, eta hori kantxan nabari zaiola. Bai, hondik jokalai gaztia da, baina bueno, nik uste atzelaitan bere lana beti serio eta sendo ditutula. Hori tanto ikusi una ontxe bertan, Jerak ezkerrak egindako ezkertziar hori, txapaikan genian. Eta bueno, 5 eta 3 esaten bezala, tanto politiak aiga ikusten partida hasieratik, izango nuke Laurak sartu inda daudela. Eta holaxe jarraitzen, partida izan. Ederk ireki du pilota Jerak eta Leire gertu bazen ere iristeko Leireri iristeko denborarik ez dio eman, hurbil bazen ere. Bost eta 3 markagailuan. Atera duzakea, Jera Iturriagak, ezkerrez ongi iraman Leire Galeanok, Jerak jaitsi. Oskozek eraman. Jerak Zabalean bilatu nahi izan duzuloa, Leirek ongi jaso, baina pero txoko ere bikain estali du. Eta orain berak atzeratu. Zabalak ere gibelera, ezkerrez. Pilota ongi luzatu du Leire Galeanok eta baita Zabalak ere. 3 erditik. Laura Galeanok, Zabalak jaso. Oskoztentzat aukera garbia. Txoko barrena luze, bertan da Zabala, eskatu eta ondo atzeratu. Leireak ontxaren erdi aldera ireki. Jerak jaitsi. Eta azkenean Oskozek eramaterik ez. 6 eta 3 markagailuan. Hori da hor lautikan Jera pelota jetxin du eta nik uste ez dela ondo kolokau Oskoz, eta bueno, eskubiz ezin izan du pelota hori eraman, beraz 6 eta 3, bikote gorria aurretik. Eta hemengo markagailuetako batean errakuntza txiki bat bada, 5 eta 4 da berez, bigarren markagailua
erakusten ari den emaitza, eta 6-3 doazela ohartarazi ditugu ikusentzuleak. Eta ea bada hori ere zuzentzen duten, Lehendabizikoa zuzena izan arren, goiko pantaila horretan ageri den markagailua zuzena izan arren. Tantoa joko mantenez, kantxara itzuliko gora, kantxan gertatzen ari denera itzuliko gora. Jera Kazera. Ezkerrez Galeanok. Luzatu eta kendu gainera. Zabalak ere luze. Leirek ireki. Eta tantoa lortu du. Bikain ireki du. Kolpea Jerako ezala azken honen arte gordeta. Eta tanto ederra amaitzea lortu. Lautika nola jetxi duen pelota hori ezkertziarrakin, txapa gainean eta ondo zabalduta. Eta bueno, Jera iritsi dan arren, ezin izan du pelota hori bildu. Eta laugarrengo tantua bikote gorriantzat. 4-6 markagailuan bikote gorria aurretik. Eta orain parekatu dituzte markagailu biak, bien bitartean Leire bien botillero Josemari Galeanok, Leire Galeanoren aitak etenaldia askatu du. Okerrez panaiz, Josemarik askatua ez dakit izan den edo Jerak eta Iratik askatuko zuten. Jera eta Iratirekin ez da inor aulkian. Eta Leire Galeanoren aita, ari da. Bikote urdinari aginduak ematen. Oskozen sakea. Sake ona. Ezker paretara itxatxia. Erantzunik gabe geratu dena. Oso sake geiztoa. Azkenerako Iratik eramaterik izan ez duena. Hori da, hor sakea luzia izan da eta gaina paretan kontra etorri da. Eta hor 6. kuadro ingurutikan Iratik ezin izan du altxatu. Da 5-6, berriz tartia murriztu dute bikote urdinak. Eta bueno, jokuan bikotiak izango nuke oso pareko dijoaztela. Eta ia, holaxe mantentzean partida bukera arte emozioa izateko. Hala nahiko genuke, guk talekura etortzeko asmoa dugun aldiro berdintasuna. Maitzari dagokionean berdintasuna eskatzen dugu. Eta gaur, bigarren partida honek ere emozioa izaten duen. Ilota jaisten hasi da Jera, baina txapazpira joan zaio eta lehendabiziko aldiz Leire biak jarri dira markagailuan aurretik. Zango nuke empate, ez da? Seina oin? Seina doaz. Eu nahastu egin naiz, aurrez seinakoa erakutsi baitu azpiko markagailuak eta ea bada behar bezala kudeatzen duen, horren ardura duenak, mendik aurrera geu ere gehiegi ez nahasteko. Seina markagailuan, lehendabiziko aldiz aurretik jartzeko aukera izango dute beraz, Leire biek tanto hau egin ezkero markagailuan, orain arte aurretik azpirelako inoiz jarri. Oskoze Gatzera. Balak luze jarri du. Leire Galeanok jaso. Leireak moztu, ezkerrez Oskozek gira mana, gainera zutorkio pilota baina behar bezala jasoa, oraingoan Galeanok Gatzera. Zabalaldera bideratu nahi izan du jokoa Zabalak eta gero bien tartera gaizto jarrita. Ezker paretatik ezin izan du batera pilota hori Irati Zabalak. Oso gaizto zijoan eta ahale egin du bada ere aukerarik izan eramateko. Hori da, hor lau inguruan asko gaiztotuzako pelota hori. Zamerrakat oskoz oso ondo dela baztertzen. Eta lan zailak aiziskola jartzen Iratiri. Eta bueno, lehenengo aldiz bikote urdina markagailuan aurretik. 6 eta 7 Eta Leire oskoz zakera. Hala da, hauxe izan da. Nafar eta Gipuzkoar Gaztea markagailuan aurretik jarri diren lehen aldia. Eta bada orain.
aldeari eusten dioten, edo berriz ere markagailuan Jera eta Irati gainera datozkien. Galean osartuko da ezkerrez, luze. Bostetik eskuinez ongi Zabala. Pikota behar bezala eskuan sartu egin duen keinuagatik. Eskazak aukera atzera. Atzera kadator Irati. Baina ongi jaso. Jada ona Oskozek eta tanto bikaina. 8 eta 6. Hori da hor. Komoda ikuste Oskoz aurrian jokaldi jakinaz. Bai, leheno Zabalea egin duen mosketa horrekin, bai oin dejadakin. Eta 8 eta 6. Bikote urdina horretikan. Dejadaz egindako bi baditu. Eta Arbaztuk esan duzun bezala ongi ari da. Eta aurreko jokoan eroso ikusten ari gara. Leire Oskoz, aukera duenean sartzen, baina patxada handiagoarekin jokatu behar denean lasaiago jokatzen eta behar baino arrisku handiagoak ez da hartzen ari eta alde horretatik bintzat eroso eta lasai ikusten dugu eta ez da normalean gaztea lasai ikusten are gutxiago final batean, baina gaur momentuz urduritasunari behar bezala hartzen ari zaio tamaina. Erak jaitsi du bien tartera. Zabalak eraman, Zabal aldera zibili du pilota, ezkerrez eraman Jerak eta beste aukera garbi bat. Leirerentzat botibolea sartu da, baina txapara joan zaio. Hori da hor, velozia handia eman dio botiboleaz, baina txapara juntzako pelota hori. Eta zazpi garren tantua lortu du bikote gorriak ikuste deu. Pelota aldatzeko Saskira aurreratu diala. Hortxe haidia pelotara aukeraketan. Oraintxe aldatuko dute pilota lehenengo aldiz partida guztian zehar. Neurketari hasiera eman eta ia 19 minutura hautatu dute pilota Iturriagak eta Zabalak eta Oskozi eta Galean hori probatzeko eman diete, edo behintzat ezagutzeko eman diete. Sakera Torjera Iturriaga. Luzea jarri du Jerak, Leire eraman. Jerak ireki barruan da, kontrakantxatik bildu. Leire Oskozek atzera gero eta gero boleaz. Galeanok eramaterik ez eta hau izan da. Leire Galeanok pilatu duen bigarrenak asa eta hau ere beraren ganez eta oikoa, karga baztera eman pilota horrek eta azkenean airez eramaterik ez. Bai, nik uste hor Leireak atxa baino gehiago hieran tantua izan dela, oso ondo boitulako lehenengo pelota alde batea horra aurrian txokoan zulua zeon da Leire jetxi inda zulo hori tapatza eta gero pelota atzatu dunean bolea sartu beste aukerek itzako gehiago eta ezin izan du pelota hori eraman. Iturriagaren sakea, zortzinako berdinketa markagailuan. Sake da. Galeanok eraman eta berriz ere Geraren zataukerakoa moztu. Galeanok ere bai. Bien tartera Iturriagak, Galeanok ezkerrez jaso. Gera sartuko da jokoan. Atzera. Galeanok eraman, txokoan dejada ona Iturriagak eta gero beste bat egiten saiatu da. Txapazpira joan zaio ordea. Hori da. Baire, irrifarra eta zakor joku arriskutsua zan hori. Egia izan Leire bestaldaka abiara zubertzan korrika eta hor berez idea politia zan, baina ezin izan du akatsa indu, txapabera juntzako eta bikote urdina pelota aldatu eta 9. tantua lortu dute, 9 eta 8 bi Leire aurretik. Eta azken hause izan da Jerak galdu duen lehendabiziko pilota, erasoan galdua, dejada eginguran galdua. Eta berriz ere markagailuan aurretik dira
Oskoz eta Galeano. Eta hemen txarangakoak ikasita daude. Pilotaria sakera etortzerako. Euren musikaren hotxa. Isilarazten baitute, behar bezala. Ez dago gaueko jaialdietan besteko burrunbarik eta hori momentario gunetik lanean aritzeko ere biziki eskartzen dugu. Eta baita pilotaren hotxa eragozpenik eta inolako oztoporik gabe ondo entzuteko ere. Zabal aldera, ezkerrez Leire Galeano kidekia. Iturriagak enaman eta bildu, berriz ere ezkerrez kantxaren erdialdetik sartu behar Leirek, txokoan luze jerak, ezkerrez eraman Oskozek, oraingoan Zabalera eta eraberean luze. Oskozek jaso, Zabalean dejada orain, kontrakantxatik bildu. Eta gaizto jarri, Oskozek besta dejada bat, arroegia. Zeina eramateko moduan izan den Galeano. Eta oraingoan berak aukerakoa, biparetakoa, ona bai. Baina txapapean geratu dena. Bai, egia esan oso ondo moitu dute pelota tanto honetan bikote gorriak, aldiz bikote urdina defentsa eharra erakutsi du hor azken aurreko pelota zontan Leire Galeano bere burua lurra botata bueltau du pelota hori eta azkenia hiera bipareta egiten saiatu da, baina ez du frontizeko pareta ikutu. Altuera apur bat handiagoa behar zuen jokaldi horrek eta berriz ere bigarren aldiz partida eten du bikote bietako batek, ez dut ikusi Irati eta Jeraren botiro izan den partida eteteko eskaera epaileari egin diona, edo Jose Mari Galeano Leireren aitak geratu duen partida, nola nahi ere den partida gogorra ari gara ikusten, tanto biziak eta intentsitate handian jokatuak ari gara ikusten, eta etenaldia Laure ere ongi etorriko zaia alde horretatik. Bai, egia esan euren ez fijatu. Nik uste bikote gorriak eskatuko zula atxeden hori, izan atzetikan behi dijoazte. Baina, bueno, 8 eta 2 partida parekau adijua. Eta nik uste lau pilotaiak komodo dabiltzela frontoian, disfrutatzen ari dela, naiz da final bat izan. Eta zaleak ere gusturari dira, eta pilotaz gozatzen, eta hori behar dugu. Hemen pilota zaleren bat hurbildu da frontoira, eta horixe da behar duguna. Pilota giro goxo eta sanoa. Final ona ari gara ikusten binekako, hau ona ari da izaten. Eta alde horretatik inolako kexari ez dute izango, bertara bildutako pilota zaleek. Leire Oskozen sakea. Iratik jaso. Galeano gatzera. Iterditik Jerak moztu. Oskozek eraman, Jerarentzat aukerakoa izan dau, ireki eta bildu gero. Leire Oskozek, dien tartera luze eta gaizto jaitxia. Irati Zabalak, txokoan jaitxi, txokora jaitxi. Iturriagak, oraingoan atzera. Bost eterditik eraman eta kendu. Leire Galeanok, Zabalak atzera. Galeanok ezkerrez, eraman. Jerak ireki, Oskozek ormabikoa, eta tanto. Hori da, eta bueno, aurreko tantuan da hontan, ikusito bikote gorriak eraso gehiago egiten ari ziala, bikote urdina defentsa lanetan gehiago aritu diala, azkenengo hontan berriz, bueno, aldiz, bukaera xamarrian hor, azkenengo pelotazo hortan, Oskozek du erasua eta tantua lortu dute. Eta iritsi dira egin beharrekoen erdietara. Oskoz eta Galeano. Markagailuan atzetik hasi eta gero partida iraultzea lortu dute. Eta baita gero harin aurretik jartzea ere. Beste tanto bat jokoan, aurrelarien inguruan ibili da pilota. Eta berriz ere atzelariak dira orain. Jokoaren ekimena hartuta lanean, pilota baztertua jarri dio Zabalak eta azkenean
Leire Galeanok eskua sartzeko tarterik ere ez du izan. Ezker paretak kendu diolako izan zezaken aukera oro pilota eramateko. Hori da, esan ez zuna, Iratik oso ondo baztertu du pelota hori, eta tantua lortu bikote gorriak, 9. ez zuzen, eta 9-11, iera sakera. Eta partida batzuetan aipatzen dugu, baina beste batzuetan itzalean geratzen da Iratiren lana oso atzelari segurua da, eta aurrean duenari asko laguntzen dio, eta pilota gutxi galtzen duen horietakoa da, beraz horrek ere garrantzia du partidan zehar, orain arte bakar bat ere ez du galdu, eta oso txukunari da lanean. Hori da, gaina hor gero aurrian indarrakin emate dio pelotai. Hor ikusi deu Leiren restua, justu izan da paretian, jera bere burua lurra botata altxatu pelota hori, ontxe jokua nahaztuta, joko nahazi jaiga ikusten, eta, bueno, jokua pixka lasaitu da nian zalian txalo zaparra da hor izan da. Atzelariak ari dira, orain arte Ilota jotzen, Iturriaga sartu eta ireki Zabalaldera, Oskozek atzera, eta atzeraka Etorriagatik ere, altxatzerik ez du izan Irati Zabalak. Aurretiaz egin duen gauza bera egin du orain Oskozek pilota baztertu eta aurkariari oso gaizto ipini. Hori da, hor 5. kuadro inguruan jarri du pelota, eta ez du Iratik ondo kolokatzek izan, eta bueno, azkenean urdinen lortu dute tanto hori. 12. tantua beraz, 9 eta 12 eta 9 barkau, bikote urdina aurretik. Eta Leire Oskozek aterako du urrengo sakea. Sake geiztoa. Iratik eraman eskuorpoarekin jota. Etxaren erdira bizi eta indarrean Oskozek, Zabalak jaso, Ezkerrez Galeanok aurrealdean ipini eta gero Jerak moztu, eraman Galeanok, Jerak berriz ere moztu, oraingoan luzeago ordea, beste aukerako bat, norabide aldatu eta Zabalaldera eroan du jokoa, txokoko dejala orain, Leire lehendabiziko botean iritsi da, Zabalean dago zuloa, baina ederki iritsi da, horretara Leire Galeano ere. Eta horrengoan leku zaldatuta dira urdinak. Eskuinez eraman Galeanok, baina ez inatzera joan, hau ere gainean ipini du Oskozek eta biak ziren pilotatik oso gertu. Azkenerako atzelariak Leire Galeanok jo du, baina ezin izan dio txapa gainerako lain indarreman. Bai, hori da. Oso tanto mugitua izan da. Hori da, eta lehen aipatzen egin ez da, urdinak oso defentsa zendua aidia erakusten eta gorria berriz erasokorrago. Aidia. Oingontan, bikote gorria lortu du tantua 10 eta 12, oker ez balimana hor zazpina edo 8 jarri dianetik bikote urdina dua aurretik. Hala da, 8 izan dira, gero hori da. 12 eta 9 jarri dira aurretik bi Leireak eta gero oraintxe 10. egin diete Iratik eta Jerak bi Leirei eta berriz ere partida eten du. Gorrien botilleroak eta tanto mugitua izan denez, atxeden hartzeak ere bat ere kalterik ez die egingo, lau pilotariei. Hori da, hor lehenengo partidako, lehenengo zati hortan, enpate kasura arte bikote gorria junda aurretik eta enpate kasu hortatik aurrea berriz, bikote urdina du aurretik. Beraz horrek erakusteu partida 6 di joan, tartia betire txikila da izaten, tanteuan arteko tarte hori. Bigarren etenaldia izan dau, Jerak eta Iratik askatua, eta partida gogorra doa, ordu erdi pasatxo, 31 minutu eta laurden partidari hasiera eman zaionetik eta partidak bide onexeri berari jarraitzen baldin badio, behar bada arlo fisikoak ere zer esana izango du bukaera alderan, Aroa. Bai, nik uste guain bigarrengo erditik aurrea nekiak ez ere zan eukiko gula, ondoena abertze bikote daon nekatuena horrek akatz gehiago ditula, baina bueno, hengoz bi bikotiak oso sendo ari dia lanian, eta ikusiko dugu abertze pasatzen. Altxarazi ditu lau pilotariak, aulkitik Carlos Etxarte epaileak,
irriste egin dio pilotak Leireri. Berriz ere hartu. Eta lipar batetik bestera bueltatuko dio. Gerari oraintxe bueltatu dio. Eta Leitzako aurrelari bizi eta sakatzaile ezin finagoa badator. Sake ateratzera, punpa eragin. Eta beste tanto bat ipini du abian. Galeanok eraman. Gerak moztu, ezkerrez Oskozek jaso. Aukerako beste pilota bat. Iturriagarentzat atzera. Ongi Galeanok ezkerrez, kantxaren erdialdetik. Bien tartera luze, Galeanok eskatu eta ongi atzeratua. Zabalak eraman, Oskozek eskuorpoaz jo du, baina atzeratzeko eragozpenik ez du izan, txokoan utzi orain, eta Iratik atzeratu. Baina honek ere ez du ibilbide naturalik egin, beraz eskuorpoaz jo izango zen seguru asko. Oskozek jaistea erabaki du etzen txarra saiakera, baina txapara joan zaio bete-betean. Hori da hor, ikusi dut bibikotetako inor, gaien duzen da ibilidiala bilak, jota jo, baina azkenian hor aukerako pelotazun Leirek, arriskatu indu eta txapa bera juntza jo. Indar handia eman dio pilotari, eta indar hori guztia txapan geratu da. 11 eta 12 berriz ere tanto bakar batera jarri dira. Gera Iturriaga eta Irati Zabala, eta badator Leitzarra sake ateratzera. Galeanok behar bezala eraman. Gerak imintzio, eta Iratik txapapera bidali du, hor esango nuke pilota begien biztatik galduta jokaldi egitera joan ote den. Nik uste pelota geiztea jundala, baina gaixi jodio pelota eta txapabera juntza jola. Horixe egin nahiko zuen jokaldia, baina zuzenean ikusiko zenuten moduan txapazpira joan zaio. Eta berriz ere, bi tantoren alde hartu dute markagailuan. Gaztek, Oskozek eta Galeanok alegia. 13 eta 11 markagailuan. Sake ona Oskozek ezkerrez eraman eta kendu Zabalak eta Galeanok atzeratu. Ongi Zabala, Oskozek bien tartera jaitsi, ezkerrez eraman eta Oskoz itxartzeko aukerarik emanez Zabalak atzera. Galeanok berriz ere Antzu Olarra sartu da jokoan. Iturriagak atzera. Oraingoan jaitsi, ezkerrez eraman Oskozek. Txokoan utzi du, baina ez ark nahi besteko fineziaz. Gerak Galeanok Zabalerantz bideratu nahi izan du jokoa, baina Sotamanoz ondo eten du pilotaren egaldia Gerak. Leirek atzera. Karga bazuen pilota horrek, baina ongi ekarri Irati Zabalak. Leire Oskozek atzera, Iratik jaso. Oskozek berriz ere atzera eta baita Gerak berak ere. Txokoan Galeanok, Ormabikoa Gerak, Zabaletik bildu Oskozek eta gaizto jarri ere bai. Baina ederto moldatu da ezkerrez Irati Zabala, Txokoko dejada gero, ongireki. Lizartzarrak eta preso dago txokoan, ongi lagundu dio Gerak, atzera joan dadin agindu dio Azkar, baina horretarako beharrik ez du izan orain arte. Txokoko dejada Oskozek, Iturriagak ere bai, gero Oskozek ireki eta tantoa lortu. Aurreko kuadroetan jokaldiak egin eta egin ibili dira bi aurrelariak denbora tarte luze xamarrean, eta gero Leire biek postuak aldatu behar izan dituzte, batak aurrealdea eta besteak atzealdea estalia izateko, eta azkenean azken tikitaka bizian Oskozek pilota ireki eta
urdinez ari direnek 14. eskuratu dute. Hori da, esango nuke hor Jerak endun dejada arroxa marra izan dela eta aukera mandiola oskozi eta bueno, honek ezkerrakin egarki zabaldu eta tantua lortu dute. Eta bueno, aipatu nahiko nuke hor, azken tanto hontan bi atzelaiak ibili diala baita ere aurreko jokua egiten hor bilek dejada bat bota du, bai Leire zein Iratik. Eta bueno, justu bi atzelai hauek bakite, bueno, Leirek behintzat aurreko hortan dejadak askotan ititu. Eta bueno, ipagarria. Eta dejadarekin askotan Leirek, aurkariak ez ustean ere harrapatzen ditu, beraz horri erne ibili beharko zaizkio Jera eta Irati, gaur Galeano aurrean baldin badute, alakoren bat. Sar Liezaiek eta Leirek aurkariei esan bezala. Beste tanto bat jokoan, txokoan goxo utzi du. Pilota ireki behar zuela entxarazi digunean, Leire Oskozek, oraingoan txokora abiadurarekin moztu. Ona. Iturriagak eta gero Zabaleko dejada batekin. 12. lortu dute gorriek. Eta hau ere dejada ona izan da. Hori da, oso ona izan da hau. Bueno, Jera efektuakin botatzeitu dejadak eta bote txikila egiteuen normalian. Eta bueno, azkeneko tanto hontan ikusi deu Jeran dejada horietako bat eta 12. tantua lortu du bikote gorriak. Eta berriz ere aulkira etortzen ari dira, aulkira etorri berri dira orain, lau pilotariak. Partida gogorra doa, baina Laurak ere behar bezala eusten ari zaizkio, arlo fisikoari dagokionez, neurketari. Hori da, oingoz, bigarrengo, bueno, berdiketa hortatik aurrea, bikote urdina dago, bueno, dua denbora guztien aurretikan. Baina, bueno, ala eta guztize bikote gorria oso ondo da, partidan sartuta dago eta edo zeinek irazi dezake hondik. Jera Iturriagak aterako du ondorengo sakea, pasa berri dio Leire Galeanok Leitzarrari pilota. Eta badator lau pilotarietan veteranoena, sakea beratzera. Veteranoena eta baita pilotan urteri gehien daramana ere. Iturriagak atzera. Galeanok eraman. Jerak txokoan utzi du, baina ez behar besteko doitasunez. Horrengoan Galeanok txokoko dejada, aurrez Zabalean ahalegindu da gauza bere egiten, horrengoan txokoan ez ditu alta aurkariak prestatu gabe eta ez ustean harrapatu. Eta tantoak txokoan jarraitzen du. Hiru tarditik Galeanok, beso astinduta luze. Lauterdiraino, lauterdi bostetik Zabalak eraman eta Oskozi botez jokarazi eta hor ere esango nuke aurrelari Nafar gaztearen asmoa jokaldi saiakera egitea izan dela beste behin ere, baina lehen ere pasazaion antzera, orain ere txapazpira joan zaio. Bai, hor berez pelota horrek etzekan beste inolako zailtasunik esku jakin jartzeko aukera, denbora da ondo kolokatzeko aukera izan duelako. Baina bai hori da, nik uste pelota jaisten saiatu dela eta gaixi jodiola eta txapabera jokala ondorioz. Askotan jarri dira bi tantora eta tanto bakarrera Jera eta Irati, baina lendabiziko aldiz 9 eta 8koan gorriak aurretik jarri direnetik orain arte partida ez dute berdin du, lehen zatian haiek izan ditugu markagailuan aitzinetik eta bigarren zatiaren amaieran eta bigarren zati luzean Leire biek izan dute markagailuan aldea, baina oraintxe harrapatu dituzte atzera ere markagailuan, Jera katzean ipinitako pilota gaizto horri eskerrak. 14. Hori da, bigarren empate kasua, hor Jerak oso ondo atzatu du pelota eta 6 ingurutikan jo berri izan du bikote urdinak eta ezin izan du eraman. Beraz, 14 Jera zoketa. Markagailuan 3. berdinketa izan da hauxe, aurrez 3 eta 8 ere izan direlako. Eta Antonek hautsiko du 14ko berdinketa hori. Sakea labur eta
Galeano atzelaria behartzera. Zabalera atera du eta horrek ez ustean harrapatu ditu aurkariak eta sakearen ostean jokaldia egiten trebea dela erakutsi du. Atzera ere jerak eta jokaldia egitearekin batera aurretik jartzea lortu dute berriro. Hori da hor, errepikapenean ikusi dugun bezala iruterdi lau ingurutikan moztu du pelota hori, iruterdi lau ingurutikan bota du dejada hori eta ezin hobeto ateaztako. Eta aspalditxoko partez berriz ere gorriak aurretik markagailuan. Keinu egin dio Oskozek Galean hori, animo eman eta ala jarraiz ezan iradokitzeko. Eta jera badator sakera. Bote eragin eta berriz ere ezker pareta bilatzeko asmotan gaizto ipinia eta azkenean erantzunik ez du izan sake horrek eta Leire Galeanok berak adierazi dio epaileari partida bigarrenez eteteko asmoa eta horretarako datoz atxeden satera lau pilotariak eta berriz ere beste sake gaizto bat jerak atera duena. Hori da, sakia luze bata du eta bote ondoren sartu da paretea, horiek berezik izailak izatea bueltatzeko eta hain gontan Leirek ezin izan du buelta hau. Eta bueno, 16 eta 14 bikote gorria aurretik, baina leheno izan duen bezala partida justua dijoa. Edozen momentutan berriz pare bat anto egin da berriz berdiketa kasu emango zen eta finala hondik irekia ikustea. Eta neure kontuak zuzena baldin badira behintzat, saketik zuzenean jerak lortu duen lehen da biziko tantoa izan da azken hause. Gorrien 16 garrena, alegia, eta horra diri da, pilotariak botileroen adierazpenak entzun, eta atxeden apur bat hartzen. Lau pilotarietatik 3 eserita, jera Leire Oskoz eta Leire Galeano, eta tente dagoen bakarra Irati Zabala da. Eta bueno, bikote gorria altxatu da, epailea ere bai. Beraz, finalakin aurrea jarraitze deu. Bikote gorria 16, 14 aurretik. Leire Galeanoren eskuetan da pilota, laster pasako dio Antzu Olarrak Jera Iturriaga Leitzarrari. Eta memento batetik bestera jarriko du beste tanto bat abian aurrelari nafarrak. Nafar veteranoagoak. Aurrelari biak aizira nafarrak. Bat Lanztarra. Bestea berriz Leitzakoa. Sake ateratzera dator. Kontua kontu Jera Iturriaga. Sake gaiztoa, Galeanok eraman. Jerak ireki, Zabalaldea zaindu zezan agindu dio iratik, baina azkenean ezker paretaren inguruan izan denez pilota. Horretarako bat ere premiarik ez dute izan gorriek. Jera sartuko da berriz ere jokoan atzera. Lau terditik Galeanok ezkerrez, eta gero 3 eta laurden 3 terditik atzera Jerak. Galeanok eraman, botearen ostea jokatu du Jerak eta bilentzartera luze ipini. Baina Leireren pilotaka da, ez da txapa gainean izan, 17 eta 14. 3 tantoren aldea zabaldu dute orain, Jerak eta Iratik eta behar bada alde txiki hau erabakigarria ere gertaliteke. Partidaren azken zatian sartuta gaudela kontuan hartuta. Hori da, hemendik aurreko tantuak oso garrantzitsuak izango dira, ja partidan azken txapan gaudelako. Eta hori nik uste oingo hontan Oskoz laguntzea sartu dela, baina bueno, horrezkerrakin ez du berbezela jo eta txapa izan da. Eta nik uste kolpak eta egin bezain azkar konturatu dela Leire, ez dela parte honeko pilotaka da izan. Ez da, txapa gainera ere iritsi eta horrek eman die 17 garrena Jerari eta Iratiri, baina pilotaka da horren merituaren zati bat. Jerak bien tartera ipinitako pilotaka da horri ere ikuste aitortu behar zaiola, eman behar zaiola. Hori da, eta
zango nuke lau pelotaiak aidiala izugarrizko partida egiten, bai bi aurreak, zen bi atzelaiak, ez diai tanto asko, ez diai pelotakada asko entregatzen edo erregalatzen, eta aurrian joku politia egia ikusten, beraz, nik uste finala goingoz, oso final dotoria dijoala, eta disfrutatzeko aukera ematen digula. Hori da, disfrutatzen ari gara, eta amaierara bitarten nik uste gozatzeko moduan ere izan gaitezkeela edo izango garela. Eta orain arte neure kontuak zuzena baldin badira, lauren artean bostakatx besterik ez dute bilatu, bina Jera Iturriagak eta bi Jera Iturriagak, eta beste bina bai, Iturriagak eta Oskozek, eta bat Leire Galeanok, partidaren hasieran eraman gabe utzitako pilota bat, beraz, Arroak esan bezala oso zuzen, eta pilotan behar bezala arituta ari dira. Partidaren amaiera honetan Iñakako San Fermin torneoaren lau finalistak lanean. Eta tanto gogorra ari gara ikusten, gogorra ez ezik luze ere izaten ari dena. Leire Galeano kargatzen ari dira une oro. Tanto honen azken zatian behinepein Jera eta Irati. Leire Oskozek Galean hori laguntzera joateko asmoa agertu du eta pilota txar bat kendu dio atzelariari, lagunari, eta berari aukera garbia etor dakioke orain, atzera luze eta pilota indarrandian ibilita, oraingoan ireki, baina txapazpian izan da, pilotlakadak ez du, txapa hots naturalik edo garbirik atera, baina epaileak ez ezik, Jerak ere garbi ikusi du, pilotakada hori txapa gainean ez dela izan, txapazpian baino. Hori da, idea hona zen, velozia eman dio, ondo jetxi du, baina gehiegi izan da, eta hor, osta txapa jo du Leire Oskozek, eta bueno, 18 eta 14, lau tantun aldia, bi kategoriai bukatzeko lau tantu falta zesko. Eta apurka badoaz, 22-garrenera, Jera eta Irati. Hori da. Iturriagaren sakea. Pilotari bote txikiak egiten ari zaizkio. Baina laster etorriko da, orintxe etorri da sakera. Leitzarra. Galeanok eraman. Jerak txokoko deja da. Irati. Atzera. Bere buruari bida osoa eman da. Ezkerparetara. Irudio pilota gero Galeanok zabalari eta orain aldatu du norabidea. Ezkerretik eskuin aldera, kantxaren erdi aldera jokoa bideratzea deliberatu duenean. Berriz ere Galeano sortuko da iruterditik ezkerrez. Pilota luze jarri du ohi dueneran. Lau eta lau denetik Zabalak eraman, ezkerrez Galeanok beste dejada bat, Zabalera orain eta lehen ez bezala aurkariak ez ustean erramatzearekin batera. Tanto ere eman dio dejada honek urdinez ari den bikoteari eta badatoz apurka Jerak eta Iratik dituzten 18 tantoetara. Hau 15garrena izan da Oskozentzat eta Galeanorentzat eta berriz ere marka gailura hurbiltzen hasi zaizkie eta partida zabalik dugun Aroa. Hori da, hor goxo jetxi du pelota Leire Galeanok, da esango nuke Jera ondo iritsi dela, baino jokaldi egiten zaiatu da eta azkenian txapazpira juntzako, eta hori esan dezuna 15 eta 18, Leire Oskoz zakera eta finala bendik ireki ja aukerak bikotiak. Atera du beste sake bat. Lantzko aurrelariak, Irati Zabalak jaso, berriz ere Oskoz jokoan sartu eta joko atzera kargatu du. Zabalak ongi erantzun. Galeano gere atzera. Lau eta laurdenera etorri da Jera, eta pilota atzera bidali. Ezkerrez luze Galeanok, eta oraingoan eskumaz aurrelaria behartu gura izan du Zabalak. Odolkiak ordainetan eman dizkio Oskozek Jerari. Eta gero dilindan jarririko pilota horri esker. 15garrenetik 16garrenera egin dute. Bi gaztek, Oskozek eta Galeanok. Hori da, hor lehenengo Oskozek pelota hori jetxi indu eta hor iruterretikan Jerak ezkerrez
altxatu duen aurren aukerako pelota utzi dio Oskozi eta bueno, paregabe eharki aprobetxatu du. Pelota hori atzea botaiaz eta azkenean 16. tantua lortu du. Eta berriz ere bi tantora, emozioa eta parekotasuna markagailuan eta jokoan ari gara izaten eta final bati ezin eska geni ezaioke askoz gauza gehiago. Oskozek tartera jarri nahi izan du, aire zeten du alere, pilota horren egaldia. Iturriagak, botearen ostean Galeanok txokoko dejada ona, Jerak eraman. Oraingoan Zabalera indarrean eta bizi, kontrakantxatik gorputzera zetorkion pilota bildu. Irati Zabalak eta gero berriz ere, azkar etorri da. Kontrakantxatik kantxara. Dejada alegina eta dejada arrotxoa. Oraingoan Galeanok, Oskozek atzera gero. Unpagoran eraman, Irati Zabalak, paretak eta frontisak, ezker paretak eta frontisak bat egiten duten gunean jo du pilota Leire Oskozek eta horrek Zabalerantzko efektu eman dio, kantxaren erdialderantzko efektu eman dio pilotari eta Zabala etortzen hasi da Zabala alderantz, eskumalderantz, baina ezin izan du bildu. Hori da, eta puntu batera jarri da bikote urdina, M7 eta M8 berriz berdintzeko aukerakin. Zetera etorri dira lau pilotaiak. Hor, azkeneko tantu hortan esan dezuna. Pelota erdixamarrian gelditu zaio, baina Iera Zabalea abiladua zan. Eta Irati ozta iritsi da eta azkenean ezin izan du pelota hori eraman. Eta berriz ere markagailuan emozioa tanto bakarrera jarri direlako Oskoz eta Galeano Iturriagaren gandik eta Zabalaren gandik. Eta une egoki hau Jeraren eta Iratiren botilleroak partida geratzeko agindu duenekoa. Hori da, 14 eta M8 zegoazten aurretik okerrez balimana bikote urdina, eta bueno, M7 tantu batean jarri zaizkile, beraz. Alaxe zigoazten aurretiko izuten zabiltzan oroa. Lau tantoren aldea zuten eta lautik 3 jan eta murriztu dizkiete oso minutu gutxian urdinek gorriei eta badoakie epailea lau pilotariei adieraztera. Eten aldiari dagokion denbora tartea bete eta berriz ere aulkitik altxa. Freskagarriari azkenengo tragoa eman eta lanerako, jokorako, kantxara joateko unea dela adieraztera joan zaie. Epailea lau pilotariei eta pilotariak esaneko berriz ere badatoz. Joko alekura badatoz kantxara. Irati Zabalaren eskuetan da pilota, laster pasako dio oraintxe, eman dio. Pilota Zabalak Leire Oskozi eta abiatu da Lantzkoa sake ateratzera. Ongi eraman Zabalak, toki utzi dio Oskoze Galean hori atzelariak eroso eta bezala jo zuzan altubera eman dio frontisen eta orain ere gauza berbera egiten ahalegindu da. Zabala behartzen ari dira inolako zalantzari gabe ez dutelako deus jakingura. Jera Iturriagaren erasoko jokoaren inguruan aurreko gadoretan Jera denean beti egon behar duelako pilotariak erne. Bueno, eta oin Iera laguntza sartu da eta bueno, lagundu ez ezik, beha pasada erasoa. Hori da, tantoaren lehen zatian Irati kargatu dute eta kargalan hori kontuan hartuta atzelariari laguntzeko unea zela ikusi du eta laguntzera ez ezik defentsatik erasora ere izkor pasada Jera Iturriaga. Irati pilota atzeratzen ikusi dugu eta gauza berbera egin du Leire Galeanok eta bat eterdi bitik lau terdi bosteraino eraman du Jera eta hor urrun xamarretik bi terdi irutik saiatu da hankageldian Zabalalderago dejada egiten Leire Oskoz, baina txapazpira joan zaio eta hankageldian jotzeak halako arriskuak ere baditu eta kasu honetan hori gertatu zaio Leireri.
Bai, bikote tanto luzia izan da haure, partida hasieran bezala xegoine tanto luzia gaiga ikusten. La pelotaiak serioa edia, baina bai hor azkenengo pelotazo hortan oskozi txapa bera juntzako. Eta 19 eta 17 bikote gorria aurretik, hiera sakera. Eta ja, 3 tanto, Otabira iristeko. Batzuei 3, beste 5, bidea ez da bereziki luzea, baina luze egin daiteke eta sake gaiztoa Gerak. Azkenerako Leirek eramateko tokirik ere izan ez duena. Hor eskua sartzeko ere ezpaitzaio sobera toki geratu, Leire galean hori. Hori da, baztertuta da du, gaina bote txikila egin du. Eta Leirek ezin izan du sake hori altxatu, eta bueno, 20 eta 17 bikote gorria aurretikan. Eta saketik zuzenean, hau eta beste bat sartu dizkie aurkariei Gerak. Iturriagaren sakea. Sake gaizto hau ere, jotzeko tartea izan du Leirek, baina ez du bat ere eroso jo, eta eramaterik ez du izan, eta tanto bakarrera dute garaipena, Iturriagak eta Zabalak, 21 eta 17. Hori da, azkeneko bi tantuak bi sakeak izan dira, hierak sake izandako bi tanto. Eta ustekabian ja 21 garren tantora arte iritsi dira, 21 eta 17, azkeneko sakia bikote gorriena. Hau, izango da, Naroak ondo esan duen legez, Geraren azken sakea, hemendik aurrerako guztiak, egonezkero bederen Leire oskozenak izango liratekeelako. Balearen txalo artean etorri da bere azkenengo sakera Iturriaga, sake gaizto hau ere aurreko bien tankera bertxukoa, txokoan barrena luze gero, eskuinez atera du bere gorputzetik pilota hori Leire oskozek, eta oraingoan Galeanok pilota atzeratzeko aukera, horixe bera egin du. Iturriagak eraman eta Zabalera. Galeanok bildu, baina ezkerrez ongi atera du. Pilota hori Irati Zabalak. Galeanok atzera, lauterditik ongi. Irati defentsa lanean erabat, Zabalaldera orain, puntuaren norabidea. Pilotaren norabidea aldatu asmotan. Gerak Ondo. abiadura handiarekin, jaso alere Oskozek, berriz ere gauza bere egin du, hau ere gainean da. Eta oraingoan kantxaren erdialdera bizti, oinetara jokatu dio Leireri. Eta Lantzkoak eramaterik ez du izan. Torneo guztian zehar galdu duten lehendabiziko partida izan da hau. Galdu duen bigotearen zat, alegi Oskoz Galeano bigotearen zat alegia. Eta partida guztiak irabazi ditu Iturriaga Zabala bikoteak, eta berak ordezko jokatu dituen biak ere irabazi ditu Gerak, beraz torneo borobila egin du. Leitzarrak 5 partida jokatu, horietako 2 ordezko lanetan, baina guztiak irabazi ditu. Hori da, oso txapeketa borobila egin dute, ikuste dugu ze guztua gauden, jendiare bai, hemen dago tente jarrita txaloinaz. Zango nuke final, bai aurreko final eta bai final haure eharrak izan diala ikusteko. Final luzea eta bikaina izan da, ia ordubeteko iraupena izan duena, eta hemen txapeldunak ikusten ari gara. Naroa etxekoloneari eskainitako pankarta bat esku artean dutela, bakoitza magal batetik eusten ari zaio pankarta horri. Lehengo astean geu lanean ari ginela, artean etzen ebakuntza gelatik, kiroganotik irten Naroa etxekolonea, ebakuntza luze bati egin behar izan zion aurre. Ongi da, gero jarraituko dugu horrekin. Elkarrizketa setera joan beharra baita daukagu berandu baino lehen. Laster gero sari banaketari hasiera eman beharko diogu eta. Banoa pilotalekuaren eskaileretan barrena. 4 pilotariak
harrapatzen saiatzera, orain ere txarangarekin nahiko lan izango dugu nik uste pilotariak entzuteko, baina ea garaileak eta azpitxabeldunak badatozkigun hartu dituzte mikrofonoak jerak eta eratik eta ea bada zer kontatzen diguten. Zinezko bostekoa elkarri, neskak oso partida gogorra izan da, baina hasteko zorionak garaipenagatik. Bai, oso gorra ez, azkenen final bada, tentsio handia dau. Hasieratik nahiko gortuen egon, hankak ez zitean asko zaitzen eta bete aldi bare eukidot horre erdin ez, baina bueno, kasta ateata eta sufritxuta oso pozik garaipenakin. Inoiz ez duzue etxi, lanean jarraitu behar izan denean alaxe jarraitu duzue zintzo 22. arte, lehen zatian zuek asizarete aurretik, gero haiek hartu dizuete aurrea, baina berriz ere harrabatu dituzue, eta harrabatu dituzuenetik aurrera berriz ere nagusi izan zarete kantxan eta markagailuan. Bai, hor ikusten unez, azkeneko rematoi falta zitziela, tanto ongi menderatu ondoren azkenekoan ikiten unutxe, ajustatu behar hortan, eta gero erakidot, botileroa hortako dau, eta esan dio ez, indarrakin emateko oso aurren ginu zela, eta azkenen ustuta ez, eman garaipena lortu. Eta Irati, Leire galean oezkerra denez, horrek lan handiagoa suposatzen du atzelariarentzat, baina beldurrik ez duzu izan, landerako. Bai, nik uste lauokin deula partidu oso gorra eta ona. Gero da, Leire azkenen ezkerra izan da, bastartu ikeu ikearri, eta, eustea zala. Behaien jokoen erik uste, atzakargatza izango zala hiera pasatzeko. Baina, frontoia ere bastante geldoa nola, pasatzeko zaila da orduan joko horra aurren ibili da. Eta zeuk jera, saketik 3 tanto bukatu dituzu, baina sake bueltan ere bakarren bat utzi duzu. Bai, nik uste gero bigarren zatin saken asko asmatutela, ez? Hor mina hundin diot osongi arrimatuta pelota, eta saketik desente sartu izket, eta bestela bigarren pilotak edan nahiko aurren gelditzen zitzain. Ez nik uste bigarren parten asmatuta eta sufrituta, baina garaipenakin pozik. Eta bukatzeko nire partetik azkena, lehen Naroa Etxe Koloniaren omenezko pankarta atera duzue, errekuperatzen ari da eta nik uste txapela ere berari eskainiko diozuela, ez da? Zudik gabe ez, gaur bakarrik eneonik kantxan, beran euken erabat burur, bere indarra eta kemena, eta txapela dutik gabe beretza da ez, guain indarrak ematea tokatzen da berai, animo guztik eta seguro nahu seitun kantxan ikusiko hula. Ziur gara, boldatuko dela, ondo errekuperada dira eta laster izan dezagula Naroa Etxe Kolonia kantxan. Eskerrik asko neskak eta zorionak berriz ere. Zuri. Hau esek bi irabazleen izak eta ez dakit galtzaileak ere orain harrapatzeko modurik izango dugun, badatozkigu bi leireak eta harrapa ditzagun azkar-azkar. Neskak oso partida gogorra izan da, baina azkenean ezin izan duzue garaipenik lortu. Hoi da, bai, arras gogorra izan da, eta, azkenean ezin izan da. Leire zeukatzean askotan kargatu duzu jokoa, ezkerra izan da gainera lanak eman ohi dizkiezu aurkariei, eta gaur ere horretan ale egin duzara, baina Zabalak ia gehienak bueltatu dizkizue. Bai, nik uste nire lana hori zala, atzian kargatu, eta gero alzanean giesgau, baina Irati be atzetik oso ondo ibilia, eta gaur igual ez dut hainbeste asmau, eta erak hori hobeto indabe. Hala ere, txapelketaren balorazio oso positibo egin beharko duzuen eskak. Bai, txapelketean nik uste bisok oso ona indula. Bi partido gogorrak inditu finalea, jau horretik eta bisetan nik uste oso ondo ibili gala. Eta finala be, nahiz eta ez irabazi, nik uste gure jokua be eman dula eta nahiko ondo. Lan hona egin duzu eta zorionak. Harrapatu ditugu azkar-azkar lau pilotariak eta bagatoz sarioanak eta ekitaldiak gidatzera.
Eta sari banatzaileak hemen daudenez, has gaitezen sariak banatzen eta horretarako txapeldun orde geratu dena deitu behar dut lauterdian, gaur irabaztarik ez du izan, baina aurrena arrautzaren saria. 144, bat, lau, 144, 144. Txartela duena, datorrela. Eta ara, Javier Konderi egokitu zaio. Banatu dugu, gaurko lehendabiziko saria, Nafarroako Pilota Federazioko presidenteak eramango du. Arrautzen saria Javier Konderentzat. Izan delako hausakala erabakita, jarri dira argazkirako, eta argazkiaren ostean berriz ere Idoia Jantzi eta Mirentzia hor gera daitezen eskatuko dut. Sariak haiek banatuko dituzte eta orain bai, gatozen sari banak eta ekitaldiari hasiera ematera, lehendabizi lauterdiko San Fermin torneoan azpitxapeldun izan dena. Aurrena gonbidau sari banak eta zenek etorri bertan. Esan los nombres de todos los que van a salir. Aquí, Maider Beloki, concejal, Maite Gabilondo. Eta gainerako sari banatzaileak ere bertara etor zaitezten eskatuko dizuet lehendabizi, Maider Beloki, Iruñeko udaleko kirol zinegozia, Maite Gabilondo, Reino Gurmeten ordezkaria, Edurne Pascal, eta Idoia Jantzi, eta Mirentzia. Hemen izan zaituztegunak eta horrelaxe. Eta arrautzak irabazi dizuena ere hemen egon dadila, Javier Konde. Zoaz bertara, Javi. Sari banatzaile guztiak hemen ditugula. Azpitxapeldunak deitzen hasiko naiz. Lehendabizi, lauterdiko San Fermin torneoaren sariak banatuko ditugu. Eta horretarako, Idoia Jantzik emango dio txapeldun ardeari oroigarria, txapelketa bikaina egin du, naiz eta gaur irabazterik izanez. Maili Barrokal. Hortxe da. Eta Idoia Jantzik. Idoia Jantzik ez dakit nora joan den, baina zatoz Idoia, Mailiri saria zuk banatu behar diozu eta. Ustekabean egongo zen. Hortxe, Mailirentzako oroigarria, zeuen txalo zaparra da. Eta orain, Mailiren aurkako partidan garaipena lortu duena deitu behar dut. Lehendabiziko aldiz, Ados Pilotaren lauterdiko San Fermin torneoaren irabazlea, Goiuri Zabaleta. Mirentziak emango dio oroigarria eta ark jarriko dio buruan txapela Goiuriri. Hortxe dira, lauterdiko bi finalistak podiumaren goigoiko koskan. Mirentziak hortxe oroigarria eta txapelare eta txapeldunari txapela falta zaio eta hori ere uste dut Mirenen eginkizuna dela.
Maitek eskuan duen txapel hori jantziko dio buruan aurtengo lauterdiko txapeldunari Mirentziak, Goiuri Zabaletari. Hortxe da, Goiuriren buruan txapela. Eta hor jarri dira guztiak ere argazkirako. De Reino Gourmet les entrega los lotes. Vale. Eta Reino Gourmeten izenean ere lote bana bada, Maite Gabilondok finalistei emango diena. Hortxe, Reino Gourmeten lotea eta baita arrautzak ere. Larrazetxearen eskutik. El lote los entrega Reino Gourmet, entregamos los huevos y... Vale, primero los lotes, luego los huevos y luego ya trofeos y txapelas. Vale. Eta orain, binakako torneoko finalistak deituko ditut. Lehengo urrenkera berean, aurrena txapeldun ordeak. Gaur irabazterik ez dute izan, baina txapelketa guztian zehar torneo bikaina jokatu dute. Eta nik uste harro egongo direla jokatutako torneoagatik, txapeldun ordeak datozela bertara, Leire Oskoz eta Leire Galeano. Eta lehenengo eta behin, Reino Gourmeten ordezkariak, Maite Gabilondok loteak emango dizkie azpi txapeldunei. Ondoren, arrautzak emango dizkiete. Hortxe da, Idoia Jantzi arrautzak banatzen. Eta jarraian oroigarriak eta horretarako Javier Jonde, Nafarroako Pilota Federazioko presidentea eta Nafarroako Down sindromearen elkarteko ordezkaria Mirentzia deituko ditut. Haiek banatuko dituztelako txapeldun ordeen oroigarriak. Hortxe, Javier eta azkenean Maider Belok izan da, Nafarroako ez Iruñeko udaleko kirol zinegozia, oroigarria eman diena, eta jarraian txapeldunak deituko ditut. Torneo bikaina egin eta bata ere partidari galdu gabe, datozela podiumera, Jera Iturriaga eta Irati Zabala. Haiek ere aurrena Reino Gourmeten izenean lote bana izango dute, ondoren arrautzak banatuko dizkiete, eta gero oroigarriak eta txapelak Maider Belokiren eta Ados Pilotaren ordezkarien lanak izango dira. Hortxe dira loteak aurrena, arrautzak bigarrenik, oroigarriak hirugarrenik eta laugarrenik bukatzeko txapelak izango dituzte.
Javier Kondek eta Maider Belokik jantziko dizkiete hortxe, jantzen ari zaizkie txapelak. Ahora Edurne, ¿no? Ahora Edurne. Guztiak mesedez argazkirako joan daitezela, binakako finalisten albora, eta orain oroigarri txiki berezi bat ere bada. Eta Rakelek Iruñeko Peñen izenean txapeldunei oroigarri bana emango die, lauterdiko txapeldunari oroigarri bat eta beste bana Binakako txapeldun biei. Hortxe dira, Iruñeko Peñak ere hemen dira gaur ere, lehengo asteko jaialdia haiekin batera antolatu genuen elkarlanean, eta gaur ere hemen egon gura izan dute. Edurne. Eta oraindik ez da saribanak eta ekitaldia bukatu, Ados Pilotak Nafarroako Down sindromearen elkarteari oroigarritxo bat ere eman nahi diolako, eta horretarako elkartearen ordezkari gisa datorrela kantxara Edurne Pascal. Eta txapela Ados Pilotaren izenean Maitek emango dio, Maite Ruizen Larramendi, Ados Pilotako pilotari eta langileen ekaezinak emango dio Maite Gabirondo Reino Gurmeten ordezkariari, eta babesletza Reino Gurmetek egiten duenez, Maite Gabirondo jarri dio txapela Edurne Pascali. Eta orain sari banatzaile guztiak hortxe jarri dira argazki dotorerako, eta horrekintxe emango zaio amaiera sari banaketa ekitaldiari. Hauze maia. Irten aurretik berriz ere eskerrak emaniko genizkizuek bertara etorri zareten guztioi, beraz eskerrik asko denoi, eta berriz ere pilotalekuetan elkar gaitezela. Urren arte! Amaitu dira San Fermin torneoak, Iturriaga eta Zabala Binaka Garaie eta Goiuri Zabaleta lauterdikoan txapeldun. Torneo oso politak izan dira biak ala biak. Bai, nik uste San Fermin torneoa berezia izateala, hemen otean ambientiatik, eta bueno, gero betire urtero elkarlanian itea, asoziazio batekin, aurten Nafarroako Down sindromiakin eginda, eta bueno, nik uste hori baita ere berezia dela, eta bueno, gaurko jardunaldiei dagokionez, bi partida oso ikusi ditugula, bai bakarkakoa eta baita Binakakoa ere, bereziki Binakakoa oso justua izan da azkeneko momentura arte, eta bueno, nik uste zaliek eta baita geuke gozatzeko aukera izan dela. Eta pilota zaleak nik uste gozatu duela, bakanen batzuk irten dira
pilotalekutik kanpo aldera, baina txarangaren hotxa hemen dagoen bitartean nik uste zaleri gehienak hemen geratuko direla. Musika hotxak lagunduta eta festagiroan bete-betean murgilduta. Amaitu da esan bezala San Fermin torneoa, orain udako festetako partidak etorriko dira eta gero udako torneoak eta torneoak diot ez delako bakarrik plazaz plaza txapelketa izango, Mastersa ere izango da aurreko urteetan ez bezala eta berrikuntza horrekin etorriko gara ados pilotatik udan zehar izango ditugun torneo biekin esan bezala. Ohiko hitzordua plazaz plaza torneoarekin izango duguna hemendik 13 egunera pare bat aste eskasera hasiko da, hilaren 25ean Santio egunez Garesen Nafarroan eta ordutik aurrera izango dugu berriz ere elkarren berri pilotazaleok gustu baduzue. Besterik ez gaurko Iruñetik, plazar baduzue, hurrengora arte, eguerdion Iruñetik. Eskerrik asko.